aurrera jarraituko dugu guk Betagarri taldearen Bidea gara kantuarekin. Urrengo taldekideek eskolan eta kalean egin omen dituzte entxeguak, txiri bueltak eta sekulako ikuskizuna dute prestatuta eta ez diegu gehiago itxaronaraziko. Txaloekin taula gainera etortzeko eskatuko diegu. Datozela! Apa kuadrilla! Ia txaloiek! Ondo, Izarrak, torri nirekin, torri. Izarrak, zer moduz? Ondo. Ondo, ez da? Guazen aurrera begira. Ondo? Bai. Nervioak kendu ditugu? Bai. Bai, pixkat nervioso zabetu eraindik, Oso ondo, Bueno, ni dantza oso ondo ikusi dut, kanta ere bai, entzun dut hortik, asko kostatu zaizu edo? Bai. Bai, pixkatxo bat. Bueno, ni badakit gurasoen laguntza ere izan duzuela, ez da? Bai. Zeinen gurasoen laguntza? Ikusi dituzu gurasoak hemendik, badaude? Bai. Non daude, a ber? Hortik daude, dantzan egon dira ere bai edo? Igual urrengoan etorri beharko dira gurekin dantzatzera ere bai, ez? Bai. Gero egingo dugu berriro, amaitzean egingo dugu berriro eta dantzatuko zuek ere bai. Bai? Oso ondo, neska, pues bagoaz urrengo taldearen bila, bai? Vale. Oso ondo, guazen. Primero bat, Txalo bero txalo bat bat. aientzat. Hori da, oso ondo.